Atxopore martxan, barratxikoak ere bai. Bueno, eta hor esku hortian, lehen esan dut bezala, liburu gehiokin etorri zea, ez da? Bai. Zer dakau hor, mai gainean? Bueno, horrek arrezkizuet Mikel Labaren komikila, Solati Berrik ezen lehenengoa atea genuna, eta geho baitere ekarri dizuet, Joan Amaiz, hori da, nik marraztu nuen, esan dezagun lehendaiziko komiki luzea, badago formato bat esaten zaiona eleberri grafikoa, edo novela grafika, ez dakit entzuna duzuen, eta hori egin nuen beste gidoilari batekin, Jurre Ugarterekin, eta egin izan genuen, lortu genuelako, lehenago komentatu dizuedan, komikia marrasteko diru laguntza hauek, Eusko Jaurlaritzak izan zen nahiko lan importantean eretzako. Zu jendea inola animatuko zenion, zesango zenion, nundik anibili berdu, zein berdu laguntza horiek lortzeko, behaien trebesia hori aurrea amateko gaztetxuen, adibidez. Gaztei komiki munduan sartzeko beti ematen dieta aholku bat, eta da ez itxoiteko. Ez itxoiteko? Aleia, ez itxoiteko inorretortzea enkargo marabilloso batekin. Bai, etxian zai eseita, zaila gauzak etortzea, ez da? Hori da, alegia, haiek azteko haien komikiak egiten. Eta beti aholkatzen dieta azteko gauza txikilekin. Bai, ez da? Hori izaten da, akats oso ikua hasi berritan dela, bururatu zait, 200.000 horri aldetako komiki bat. 200.000. Aldatuzak buru, aldatuzak ideia, ez da? Hori da, hobeto duzu hasi, 10 horri aldeko batekin. Bai, nire aurrengo errezeta eta boda honak prestatu, ez da? Hasi tortilla frantzesa ondo iten, Efectivamente. Vale. Ulertuta. Eta hori, gauza hasi eta buka, da satisfazio handi bat, eta zure buruari erakusten jozu kapaza zehala. Zeuze hasi eta bukatzeko, ez da? Eta gauza txiki hori debentzat familia giruan aurkeztu, o eskolan, o zehose, eta... Bai. Eta jendea esatizunien ondo ditula, jarraitu. Eta esaten maizu ez dagoela ondo, ikasi iten ondo, beti? Hori da. Inoiz ez da